Prest? Aurre. Uf. Zuzendariek ala musikariek dute ego handiagoa. Beno, zuzendariek esango dut, lagun asko ez galtzeko. Zein izan da zuzendari gisa egin duzun hanka sartze handiena? Bueno, hau esango dut. Gogoratzen naz, Bilboko bandarekin egin nuen kontzertu bat, eta urten eman propina egiten, eta jo zuten propina bat. Eta gero jo nintzen eskenatokitik, eta normalean orkesta jesarri egiten dira ni eskenatokitik urtetzen nazenean. Eta barriro sartu nintzen, eta orkesta altzat egon zen. Orduan nik esan notzien jesartzeko, saludoak emoteko bakarka. Baina jesarri zirenean, geratu nintzen hori nik apurtzu bet atazketa, eta propina jo gendun birritan. Uste dut hori dela nire akatzan diena. Publiko guztia zen hori entzun dugu, ja, zeitzen zabiz. Zuk hanka sartzen duzuenean, musikarieri egozten aldiezu errua? Ez. Eta nire ikaslei esaten diet hori inoiz ez egiteko. Akaz egiten badut, esate dut, parkatu eta jarraitzen dugu aurrerantz. Baldago gorrotu duzun eta zuzentzea tokatu zaizun abestirik, hau ez dut erantzungo, bale? Pena. Badakigu danok. Nik azlan egiten egon zirenak gitxinez bakite. Ze musika tresnak kenduko zenuke orkestra batetik? Ezin dut izan hau, ezin dut izan. Hainbeste pasaiatez burutik, baina ezin dut izan. Bueno, horri txiko dugu, ez dut izango. Gero arte.